Hasi baino lehen, hor txiki batzuk, alde batetik, galderaren bat egin nahi baduzu, batxata erabili dezakezu, eta gero ja saioaren bukaeran erantzuten saiatuko gara, alde honen aurrian. Eta bestetik, saio grabatu egingo du, eta osorik ikusi ezin baldin baduzu, edo etorkizunan beste norbaitek ikusi nahiko balu, grabatuta geldituko da. Eta, bueno, ohartxo hauekin, azaldu nahi dizugu, gaurko hitzaldi hau, Solast UEuko zikloaren baitan kokatzen da, eta UEurentzat gai estrategikoak plazaratzeko gurte virtuala da Solast UEu. Gaurko gaia estrategikotasun horren baitan kokatzen da. Eta liburutegian gaia zergatik aukeratu dugu? Ez dakit azaroan Euskadi Literatura saria banaketa norbaitek ikusi zenuten, baina egun horretan Arkaitzkanok eman zuen hitzaldian, liburutegian dimensio desberdinak dituen leku bat bezala deskribatu zuen. Eta uste dut, liburutegi munduan bizi garen guztiok, edo harremana dugun guztiok horrekin bat gatozela. Eta hitzaldi horretan, liburutegi sari publikoa goraipatu zuen, eta nik uste liburuzain guztiak oso eskertuta gaudela liburutegien aipamen hori egiteagatik. Eta beste alde batetik, Euskal Liburutegi Nazionalen aldarria ere egin zuen. Eta oso aipamen uste gogoan izatekoa dela. Bere osotasunean kontuan hartzeko eskatu zuen Euskal Liburutegi Nazionala. Bere alderdi fisikoa denona dela kontutan hartuta, iragana jasotzen duela, gerora begira dagoela, eta uste dut denok horrekin bat gaudela. Eta etorkizunerako oso proiektu garrantzitsua iritsi zaigula. Baina proiektu handi horietatik haratago, nik uste dut bakoitzak bere txokoan, bere liburutegian edo handia zein txikia demotatakoa dela ere, badauzkala bere erronka propioak eta etorkizunerako proiektuak. Eta badaukala bere etorkizunerako ikuspegi bat. Bakoitzak bere txokotik. Orduan, gaurko saioan, 3 hizlari ditugu, profilak oso desberdinak dira, bai dauden lekuagatik, lurraldetasun aldetik, edo liburutegiaren tipologia aldetik, profilak ez daukate zerikusirik asko beraien artean. Baina nik uste dut aniztasun horrek aberastu egiten duela pixkat hitzaldi hau, edo solasaldi hau. Aurkeztu egingo ditut, alde batetik Itxaro Goienetxe, Uztaritzeko Liburutegiko Euskal Funtsen arduraduna. Egunon. Bestetik Iñaki Arrieta Baro, Nevada Unibertsitateko Jon Bilbao Euskal Liburutegiko arduraduna daukagu. Egunon, arratsaldean. Ordu desberdin. Netan bizi gara. Eta azkeneko Iena Aristondo Kartagena, Errenteriako Lekuona Fabrika Liburutegi Publikoaren arduraduna. Arratsaldean guztiei. Nik eskerrak eman nahi dizkiet, parte hartzeko erakutsi duten prestutasunagatik. Segituan baietz esan dute, eskerrak hiruroi. Hemen, ikuspuntu eta egora desberdinak islatzen saiatu gara, liburutegietan dagoen aniztasuna azpimarratzeko. Ez dira dena berdinak, ez daude denak egoera berdinean, erronkak ere ez, orduan, pixkat hori islatu nahi izan dugu. Nik esango nuke azken hamarkadatan liburutegietan izan diren aldaketa handienak teknologiak eragindakoak izan direla, gehien bat. Eta horrek eragin handia izan du, bai profil profesionalean, bai liburutegien zerbitzuetan, edo gizarteak liburutegiak ikusteko daukanean baita. Aparte, izan daitezke beste aldaketa batzuk legedian, finantziazioan, espazioetan, edo erekinetan, bildumetan, lan egiteko eran bertan ere bai. Orduan, eraldaketa hauek ulertzeko eta etorkizuna begira bakoitzak zer espero duen ikusteko, nik uste aldez aurretik bakoitzak bere liburutegiaren deskribapen txiki bat ezaugarri nagusiak ematea ondo legokela ikusteko norberak nondik hitz egiten duen. Igual, Oiana, zeu hasten baldin bazara? Bai. Errenteriko Lekuona Fabrika duela 3-4 urte barkatu ireki berri da.
berri da ze etengabe oraindik ere aldaketak gertatzen dira egunerokoan, ez? Eta pixka bat ezaugarri gisa azkenean, hanka desberdinek, ez, osatzen dute liburutegia. Lantaldetik, funtsatik, badela gure tresna garrantzitsuetako bat, aipatu duzu teknologiarekin ere uztartuta egon daitekena, baina baita ere ematen ditugun zerbitzuak, ditugun erabiltzaile mota anitzak, eta baita ere espazioa, ez? Gure kasuan eraikin handia da Lekona fabrika, eta erabiltzailekintza eta zerbitzu desberdinetarako lekuak badauzkagu, ez? Orduan, ni pixkat agian hori nabarmenduko nuke, ez? Aniztasuna, malgutasuna, etengabeko mugimendua, eta pixka bat, hori azken finean, aipatu dezun aldaketa horretan, etengabean begirada jarrita eta erantzun nahian. Ez dakit beti erantzuten dugun, baina bai erantzun nahian, ez? Publiko oso anitzari, azken finean herritar orori herritar ororentzat egiten dugu lan, ateak irekitzen ditugunean ikuste dut liburutegiok, mundu guztiari ongi etorri egiten diogu, liburutegi publikoak behintzat, eta orduan, hori, adin desberdin ugari, ikasle, aur gazte, adineko, egoera zaurgarrian dauden pertsona eta kolektibo asko ere ditugu gure liburutegietan. Orduan, saiatzen gara pixka bat, irakurketatik, literaturatik, sorkuntzatik, teknologiaren alduntzean edo alfabetizatze horretatik ere, guztioi aldugun neurrian erantzuten edo behar duten horri erantzuten. Orduan, oso anitzak, moldakorrak, mugikorrak, uste dut pixka bat horrela bagarala, ez, leku honan. Bueno, eta orain, aldatuz pixkat, Iñaki, zuen liburutegia berez unibertsitate liburutegi bada, beste mota batekoa, pixkat ezaugarri nagusiak zuen aldetik. Bai, noski. Bueno, lehenengo, arratsalde on guztioi, egunon, hemen Renotik, Nevadatik, 9 orduko aldearekin, Euskal Herriarekin, eta mila esker euri hau antolatzeagatik eta oskiari gonbidapena luzatzeagatik. Oso pozik hemen egoteaz. Bueno, bai, Jon Bilbao Euskal Liburutegia, berez, liburutegi akademiko espezializatu bat da, ezta? Gu Nevadako Unibertsitateko liburutegi sistemaren parte gera, beste zenbait liburutegi espezializatu bezala. Nahiko historia berezia daukagu, hemengo Euskal Ikerketa Zentroarekin batera sortu ginen, eta haren zabalperarekin eta garapenarekin batera gu ere garatzen joan gara, ezta? Bide autonomoa, baino elkarlanean beti ere. Berezia gara, bai Renoko Unibertsitateko liburutegien mailan eta bai estatu batuen mailan ere ez dago beste liburutegirik euskal gaietan nolabait espezializazioa daukana, ezta. Badaude bildumak, noski badaude beste programa batzuk ere euskal gaietan espezializatu daudenak eta horiekin lan egiteko badaude beste bilduma batzuk, baina ez dago liburutegirik bere aldagai guztiekin bilduma pertsonala, zerbitzuak gurea bezalakorik, ezta. Hor sortzen zaizkigun erronkak interesgarria dira, ezta, alde batetik, liburutegi akademiko bat izanez, gure lehenengo erabiltzaileak bertako ikasleak, irakasleak, ikerlariak dira. Baina era berean, euskal komunitatearentzako ere liburutegia ere bagara, ezta. Eta nolabait zentzu horrek, nahasketa horrek berezitasun nabariak sortzen dizkigu eta erronka baita ere bereziak, ezta? Alde batetik pentsatuko genuke. Eta horrela gertatzen da beste sistemako beste liburutegi batzuekin, ezta?
oso definituta daukatela beren publikoa, eta guri gertatzen dugu daukagula publiko hori gehi komunitatetik datorren beste publiko mota oso ezberdina bat, ezta? Orduan, alde horretatik, gure baliabideak, gure espazioak eta bar zaindu behar ditugu bi alor horiei nolabait kasu eginez, ezta? Eta hori, bueno, bai, interesgarria gertatzen da. Orain itxaro, zure txanda, gai aldetik nik uste dut Euskal Funtsak badaukala Arrenoko Unibertsitatearekin zerikusia, baino tamaina aldetik edo beste ikuspegi bat daukazu. Bai, hori da. Oianak biziki ongi esplikatu du azkenean liburutegi baten funtsa. Uztaritzeko liburutegia ireki zen gaur duela 20 urte. Eta azkenean gaur egun eskaintzen dituen zerbitzuak dira biziki zerbitzu tradizionalak batez ere maileguan oinahitzen direnak eta eskolekin partaidetzan ere. Jakin behar da, Uztaritzen biztanlegoa bikoiztu dela 20 urtez, beraz, hori, oartu gira Uztaritzeko liburutegi txiki hori, ez zela gehiago egokia, ez zela gehiago erantzuten biztanleen beharrei, eta martxan jarri da proiektu berri bat, duela 2 urte, hasi gira hizketan Uztaritzeko elkarteekin eta biztanleekin. Uztaritze biziki dinamikoa da bestalde, elkarte asko ditu, kulturgintzan ari direnak, baina bestalde herriko etxetik eragile kultura bakarra liburutegia da. Eta liburutegi oso txiki eta zaharkitua. Eta beraz, erabaki da proiektu berri bat eramatea, biztanleekin eta elkarteekin partaidetzan liburutegi berri baten eraikitzeko, eta bertan hori biztanlena bildumak egongo liratezke, baina garatuko liratezke ere programazio kultural bat eta ludoteka bat. Hori izanen da berrikuntza, jokoak ere proposatuko ditugu, 5 eskola dira Uztaritzen, beraz, zinez publiko gaztea ere biziki presente dugu, eta pixka bat nora joango giren urrengo urteetan. Zerbitzuak garatzea eta zerbitzu gehiago eskaintzea. Orain, aurkezpenaren ondoren, erronkak mota askotakoak izan daitezke, nik uste dut, etorkizunera begira bakoitza bere proiektuak edo, pixka eta aurkeztu dezue zuen etorkizuneko ikuspegia zein da, eta zuen arazoak zeintzuk diren, baina azken urteotan digitalizazioak, internet, sarea, aurrerapen teknologikoak, sekulako eragina izan dute bai, gure lanean, zerbitzutan, bildumetan, erabiltzaileak tratatzeko eran, edo informazio erabiltzeko eran. Zuek, bakoitzak zuen alorrea, baina somatu duzue teknologiaren eragina, arrakala digitala, erabiltzaileek izan ditzaketen zailtasuna teknologia erabiltzeko edo bertara iristeko, edo liburutegia baztertuta utzi dutela, teknologiaren eraginez, edo ez, beharra handiagoa dela, alfabetizazio teknologikoa, informazionala, liburutegian paperak kasu horietan. Igual, Iñaki, hasita. Bai, teknologia aurkezpenean ere aipatu duzu, ez da, Euskia. Bizitzako beste edozein arlotan bezala, digitalizazioak izugarrizko eragina izan du liburutegitan. Eta horrela izan behar du, ez da, gure zerbitzuak hobeto eta zabalago emateko aukera ematen bai dugu, ez da. Pentsa dezagun, orain dela 30 urte bilduma osoak edo argitalpen osoak digitalizatzea ia ezinezkotzat jotzen zela, ezta? Oso
garestia sortzen. Gaur egun aldiz, beste erronka batzu sortzen zaizkigu, ezta? Gure arloan adibidez, bolo dabilena inteligentzia artifiziala da, ezta? Nola erabili modu etiko batean, bai liburutegiaren arloan bertan, bai eta batez ere ikasleei, ulertuko dugun bezala, eskaintzen dizkigun zerbitzuetan, ezta? Ikasleei nola lagundu, hor dauden tresna horiek modu egokian eta zentzuzko batean erabiltzen. Oraintxe bertan hori da erronka, baina hemendik gutxira beste bat edukiko dugu eta hemendik gutxira beste bat, ezta? Nik orokorrean optimista naiz, eta gure erakundeek, liburutegiek, artxiboek pixka beran dago, baina ere bai, beti hartu dute gogoz teknologia erabiltzea. Eta teknologia hori erabiltzea gure barne prozesuetarako, baina baita ere gure erabiltzaileei eskaintzen dizkiegun baliabidetan eta baldintzetan eta zerbitzuetan, ezta? Beste arlo batzuk oraindik guztiz paperean bizi zirenean, liburutegiak mark erabiltzen zeramaten 20 urte, ezta? Eta, hombre, bere burua usteak sortzen ditu, baina aldi berean baliabideak hobeto erabiltzeko aukera ere ematen ditu, ezta? Eta inteligentzia artifizialarekin nik uste adimen digitalarekin gauza bera gertatuko dagoela, ezta? Ikasiko dugu erabiltzen, modu batean egokia dena guk buruan daukagun liburutegirako, guk kudeatzen dugun liburutegirako, eta beti ere erabiltzailearekin elkarlan horretan, ezta? Bai, hori unibertsitate arloan oso nabarmena da, ez? Adimen artifizialan eragina, ikasleek erabiltzen dutela, baina liburutegi txiki batera jotzen baldin badugu itxaro, teknologiak, jolasak aipatu dituzu, gauza fisikoagoak, esan hori bilduma bat, beste erabilera bat, ez? Teknologiak eragiten dizue zuei, ez dakit interneten erabileran, ez dakit. Bai, gero aski ados naiz Iñakik egiten zuenarekin, eta liburu zainak beti egoten gira azkenean gizarte eraldaketei egokitzen, eta behar dugu bai egokitu, baina behar gira aktore izan baitare. Arrakala digitala aipatzen baldin badugu, bai, arazo bat ikusi dezakegu, Frantziar estatuan biztanleriaren 15% hunkitzen du, eta azkenean ezberdintasun sozialak sakontzen ibiltzen aldata. Hor beraz, gu ibiltzen gira, ze errolaukan dezakegun, jende hori laguntzen, eta hor irudikatzen alditugu, adibidez, tailer parte hartzaileak, egia da, adibidez, naizela numerikoan biziki aditua, minimo batekin bai, hortan, formakuntza batzuk emateko berdin ez da nahikoa izango, baina formakuntzan badugu ejola bat. Eta hor, nire ustez, liburutegi parte hartzailea izango da, zinez, gako bat, eta nola guk bitartekaritza egiten aldugun, azkenean jendea formatzeko numerikoan, hori gauza bat izan daiteke, eta gero, biztan dena, arrakalaz gain, tresna bat da ere numerikoa praktika kulturarak aldatu dira, kultura eta informazioa gerozta eskuragarriago dira, hori biziki gauza ona da, beraz, guk ere hortan egokitu behar dugu, eskaintza numerikoak proposatuz, eta beraz, bai, liburutegi txipi batean ere bada zer egin, ez dugu unibertsitatean bezain bat erabiliko hori segur da, eta ez dugu behar publikoa, ez dira ikasleak etorriko, baina kontutan hartu behar dugu praktikak aldatzen direla, eta eskaintzak aldatzen direla, eta publikoak ere ze behar duen
Bai, biztan da, ez garbi dago. Azkenean guztioi eragiten digula. Oiana, zuei aniztasuna hitz egin duzu zure liburutegian, ez? Erabilera asko daudela, teknologiak ere bere eragina izango du, ez? Bai, bueno, ezinbestean, bai Iñakik eta bai Itxarok aipatu dute, ez? Azkenean, aldaketa teknologikoa gizartean eragina dauka eta gertatzen ari da etengabe, eta liburutegiak gizartearen parte gara, eta parte garen momentutik hor egon behar dugu, erne, eta aldaketa horien behintzat ezagutza bat izaten, eta askotan, nik uste dut pentsatzen dugula guk gai gerala edo guk egin behar ditugula aldaketa guzti horiek eta hainbat gauzen inguruan ikasi edo jakin, baina askotan behar duguna da hortan jaiua den norbaitekin harremanak sortu, ez? Eta askotan pixka bat erronka teknologikoi, orokorrean erronka guztie bezala, askotan hobe da norbaitekin, ez? Lagunduta eta dakinakin edo bidea irekitzen duen norbaitekin. Baina, bai, nik uste dut pixkat beldurra zegoela hasiera batean liburutegietan asko izutu gintuztelako ere, pixka bat liburuarekin lotuta papera desagertuko zala, liburu elektronikoek izango zutela kristonengo nolapait presentzia eta hor gure funtzioak ere asko aldatuko liratekeela, eta bar, nire sentsazioa ez da hori inondik inora. Egia da, baditugula liburu elektronikoak eta horiek saiatzen gerela herritarrei laguntzen, horietara iristen, horiek ematen dizkiguten errestasunak aprobetxatzen, ez? Guk ere gure erabiltzaileekin ahalik eta modu arinenean edo azkarrenean harremantzeko, baina niretzat teknologiak ekarri duen aldaketa handiena da informazioan eta elkarrekin komunikatzeko moduetan. Informazioa eskuratzeko, nola kontatzen dugun zertan ari garen, nola ulertzen gaituzten. Ez dakit hainbeste den teknologia bere hortan edo teknologia horrek harremanetan komunikatzeko sortu ditun aldaketa horietan, ez? Ze azkenean, nik uste dut gure erronketako bat da mundu digital honetan, virtual honetan, gu ere non kokatzen garen, nola kontatzen garen, nola komunikatzen garen gure herritarrekin, eta komunikazio hori ere bi norantzatan nola egin sare sozialekin eta hainbat teknologiakin, ez? Eta hori bai iruditzen zait ez dela hain erresa, ze oso sektoreka bezala dago eta denetara iristea zail egiten zaigu, eta agian publiko zehatz batzuei sare sozial batekin iristen bazea beste askorengana etzera iritsiko, eta sare sozial desberdinak ere nola kontrolatu edo nola erabiltzen jakin. Ez da erresa izaten, eta nik bai uste dut teknologiak ekarri duen zailtasunetako bat dela komunikazioa. Edo behintzat hor jartzen digula, pixka bat nola, zakit nola esan, esfortzua egin beharra hor ere, ez? Egia da gero herritar batzuek gure laguntza behar dutela, gailu bat nola erabili, email bat nola bidali, bideodei bat nola deitu edo nola egin, hortan bai, baina gero uste dut hortik haratago ere komunikazio erronkak handiak ditugula, teknologia ere asko aldatu delako. Teknologiaz aritzerakoan zerbitzuak, bildumak, komunikazioa aipatzen ditugu. Espazio fisikoetan eragin du, espazio fisikoaren erabileran lehengo erabilera berdinak ematen zaizkio, erabilera berriak. Beharra ikusten da, espazio fisiko baten, batzutan, ez, dana interneten dagoen horrekin, edo digitalizatuta dagoen horrekin, ez, bilduma fisikoarena edo espazioaren zentzu hori batzutan, niri esan izan dira, ez da hola beharrik. Liburutegia, dana interneten da hola, ez? Nik esango nizuke bai, ezinbestean.
liburutegi publikotik, herritar orori ateak irekitzen dion liburutegi publikotik, ezinbestean espazio fisikoa behar dugu. Bai. Elkartu egin behar gera, remandu egin behar gera, hitz egin behar dugu, ikasi behar dugu, sortu behar dugu, jolastu, entzun, bai, azkenean egia da teknologia hor dago eta erabiltzen dugu eta erabiltzen ditugu gure online katalogoak eta gure liburutegia eta hainbat, ez? Eta komunikatzeko bide desberdinak, baina nik uste dut harremanenak eta sortzen degunia liburutegiekiko atxikimendua eta beharra jendeak fisikora jotzen du, gure kasuan, Uste dut jendeak fisikotasunaren gertutasun hori oraindik ezinbestean beharrezkoa dela eta baita ere eskaintzen diegulako herritarrei asko aipatu da azken urteetan ez, hirugarren espazio hori, ez? Orain frantsesez le tiers-lieu uste dut esaten diotela, hirugarrena ez da, hirugarren espazioa da hortik oraindik ere haratago, non ez zaude etxean, ez zaude zure lantokian, ez zaude zure eskolan, baina badaukazu leku bat non ikasi, non egon, non harremandu, non sareak sortu, non proposatu, ez? Orduan, nik uste dut ezinbestekoa eta agian oso leku privilegiatutik esaten dugulako teknologia dagoenez ez dugula espazio fisikorik behar, ze guk badugu, badaukagulako gailu bat eskutan, badaukagulako wifia, badaukagulako gure etxea, gure bulegoak, baina hori ez da herritar guztien errealitatea. Eta agian ere guk saiatu behar gera hori ez izatea gutxi batzuen errealitatea, ez? Eta aukerak eman herritar guztiei. Orduan, nik uste dut espazio fisikoak ezinbestean beharrezkoa dugula liburutegi bezala, kalea behar dugun bezala, parke bat behar dugun bezala, mendia behar dugun bezala, ez? Behar ditugu horrelako lekuak ere. Orduan nik, bai, espazio fisikoa, bai, noski nola ez. Bai. Zekinaki sumatu duzue erabilera jaitsi dala, Bai, nabaritzen da. Guk erabiltzaile gehiago dazkagu online eta online modu zabalenean ulertuta gure leku fisikoan baino. Eta berez azkeneko urtean gure ordutegia murriztu egin dugu. Ez bakarrik Euskal Liburutegiarena, baizik ez sistemako liburutegi guztietan, ezta. Horrek ez du esan nahi, ez da gutxiagorekin eta oianarekin guztiz ados, liburutegi publikoen funtzioak espazioa beharrezkotza dute eta nire iritziz liburutegi akademikoak oraindik ere behar du espazio fisiko hori. Egia da baita ere, gu hemen gauden eraikin hau, eraiki zanean indala 15 urte. 16 urte jadanik. Eta orain eraiki behar bagenu oso ezberdina izango litzateke. Beste modu batera antolatuko litzateke, guk orain dauzkagun oso gune espezializatutak beste modu batera diseinatuko lirateke, eta berez aldaketa horiek joan dira gertatzen, ezta? Eta gertatzen jarraituko dute. Eta mundu akademikoak egia da, oskia diozun bezala, zalantzan jartzen hasia dago liburutegia den espazio fisiko bat behartan, ezta? Eta segurazko zenbait arlotan horrela izango da. Ez da beharrezkoa izango berez ikasleentzako ikasgune bakarrik den leku bat, ezta? Edo liburuak gordetzeko ikasgune bakarrik den gune bat. Baina guk, adibidez, bertako bildumekin lan egin beharra daukagu. Eta horiek oraindik ere ia guztian paperezkoa dira. Behintzat horiek jasotzeko ezinbestekoa gertatuko zaigu. Eta guk ikusi duguna da azken urtetan ez liburutegiko kanpusetik kanpo zeuden gordailuak murriztu egin ditugu.
murriztu egin ditugu, alde batetik, bildumako parte ziren hainbat argitalpen guztiz digitalerako direlako, eta gu beraiekin, ezta. Eta horrek eman digu aukera, bertako bilduma dira, bilduma espezializatuak, besteak beste, Euskal Liburutegiko artxiboak, beren osotasunean bertan edukitzeko, ezta. Baina beste leku batzuetan, badaude, estatu batzuetan, zenbait unibertsitate, oraingoz txikiak direnak, eta pribatuak direnak, liburutegia guztiz fisikoki desagertarazi dutena, ezta. Ikusten ari gera, bilduma fisikoa, paperezkoa, gure kasuan, gehiago erabiltzen da, liburutegi arteko maileguan, bertako erabileran baino. Gure kasua da hori, ezta. Alde batetik, gure kasuan oso espezializatuta gaudelako, orduan, Konetikaken norbaitek euskal gaietaz zerbait irakurri nahi badu, segurazko hemen egongo delako, ezta. Baina liburutegi orokorrean ere gertatzen ari da, ezta. Murrizketa bilduma fisikoaren erabilera asko jaisten ari da. Orduan, behar bada liburutegi akademikoetan gerta daitekeena da, espazio fisiko horiek pixka bat orokortu egingo direla, edo ikasguneak direnak definituak egongo dira, eta liburutegi zerbitzuetarako beharrezko diren espazioak beste modu batera pentsatuko ditugula. Nik uste dut unibertsitate munduan oso orokorra egoera bat dela, ez? Mailegua, erabilera, bilduma fisikoan erabilera jaitsi da. Baina batzutan, kasu batzutan, unibertsitateko liburua bai dela baita elkargune bat, batzutan kampusean, hori ere ematen da, ez? Baina bai, bestelako zerbitzu batzuk bera egin dute, beste batzuk gora egin duten bezala, ez? Itxaro zuen kasuan, esan duzu hausnarketa prozesu bat bideratu duzuela, eta bestelako, ez dakit jokuak eta aipatu dituzu horrek denak espazioan eragina dauka, nola berrantolatu nahi duzu edo nola ikusten duzu etorkizunean zuen liburutegia. Bai, azkenean Oianak esan duen bezala, ostian, hirugarren gune hori sortu nahi dugu, eta hau da zinez, elkar bizitza sustatuko duen leku bat. Izanen dira, hola, detaile batzuk diruditenak, baina jendeak kafea hartzen alko du, lasaiki, zerbitzatu, izango da sukaldetxo bat, joko soko bat, lan egiteko soko bat ere, baina azkenean ez da nagusitzen den zerbitzua gaur egun jende gutxi heldu da liburutegira lan egiteko. Batez ere, etorriko da, bai, hor egotera, familian, lagun artean. Guk ikusten dugun fenomenoa ustaritzen, baina Frantziar estatuan orokorki, da, bai, maileguak jaisten direla, baina liburutegian erabilera haundituz joaten dela, eta haundituz asko. Hori zergatik, azkenean, liburuzainek zerbitzuak garatu dituztelako, eta beste, jendeari zerbait ekartzeko beste manera batzuk atxeman dituelako. Eta nik nahi nuke, gehitu ere dugun erronka bat, pilpilean baitugu alere hemen, hau da anistasuna, bildumen anistasuna. Gaur egun edabideak eta argitaletxe handiak erosiak dira gehienak milioidun batzuen gandik. Eta hori, ze gertatzen da horrekin, edukien uniformizazioa. Oartzen gira, eduki asko, interes komertzialen eta politikoen arabera sortzen direla. Eta hor, nik uste dut zinez, garrantzia asko dugula liburutegiek, hor baikira ere, irizpide kritikoak garatzeko eta jendeari berdituen tresna guztiak emateko, berak bere iritziak egin ditzan eta herritar gisa erabakiak arditzan. Eta nik uste dut hor zinez badugula lan bat bildumetan, anistasuna, ikuspegi anistasuna bultzatzeko. Bestalde, gehitu behar dut adibide bat hola,
guk DVD-ak filmak erosten ditugu, eta biziki gaizki ikusia izan da hasiera batean, 2020 urtean, hori aurrekontua erabiltzea DVD-entzat, eta berehala askok esan ziguten, hori ez da ibiliko, inork ez du mailegatuko. Oartzen gira hauen, gure erabiltzaile batzuek berriz erosten dutela DVD irakurgailua, azkenean guk proposatzen baititugu filma batzuk eta eduki batzuk plataformetan ez dituztenak. Beraz, materiala ere, nunbait ber erabiltzen da guk mediazioa eginez gero. Bai, azkenean, liburutegi hau dauzka beste paper batzuk, ez? Eraikinaz aparte edo zerbitzu estandarra edo tradizionalaz aparte badauzka beste funtzio batzuk esango genuke, ez? Hori da, iztasunean, elkargune bezala, ez? Badauzka. Aldaketa guzti hauekin, liburuzainan profila pixka bat aldatzen joan da azken urte hauetan, ez? Hori, informazioan erabileran, alfabetizazio informazionalean, teknologian erabileran, bestelako gaitasunak desberdinak dira, zuek sumatu duzue, bai, beste mota bateko formakuntza behar deula, beste gaitasun batzuk landu behar diteula, ez? Liburuzainak topatzea kostatzen dela batzutan, formakuntza daukatenak, edo bai, beste batzuk garatu behar izan dituela. Ezagitinak ez, hasi nahi bali maiz. Bai, nik uste berriro beste arlo batzuetan bezala gure arloan ere, gure lanbideak eskatzen duena ere aldatzen joan dela, ezta? Orain 10-20 urte guztiz digitalizazioan ezinbestekoak zirenak lantzen genituen. Guk hemen gure arloan hori ikusten dugu, oraindik ere oso sakon, ezta? Datuen kudeaketa, datuen gordetzea, horrelako nolabaiteko jakintzak ezinbestekoak dira. Baina badaude beste arlo batzuk, adibidez, ekitaldien antolakuntzari dagozkionak. Orain dela gutxi arte, barkatu, ia jakintzat ematen genituen arloak zirenak, ezta? Eta nik uste komunitateari lotutako nolabait jakintza edo tresna horiek ezagutzea geroz eta garrantzia handiagoa ematen ari garela, ezta? Hori segurazko ikusten da baita ere herri liburutegietan, baina gure arlo akademikoan ere bai, alde batetik digitalizazio horregatik, ezta? Hori nolabait landuta daukagu, nolabait nahiko sendo dabil, badauzkagu beste arlo batzuk garatu behar dugunak. Eta hor beharrezkoak diren jakintzak eta baliabide ezagutzak eta batzuetan kilikolo gertatzen dena, eta guk beti bezala ikasten ditugu, liburuzainak gara eta ikasiko dugu, baina batzuetan bai nolabait faltan somatzen dela habilidade horiek edo edukitzea. Bai, zuek itxaro, sumatzen duzu, gabezian bat, ez? Profil profesionala, batzutan liburutegi batean lanean sartzen denean gertatzen da leku askotan, ez? Ez dauzkagula behar dian gaitasun guztiak edo, ez? Zerbait faltan botatzen daukagu formakuntzan, orokorrean, liburuzainen artean. Bai, eta oraindik gehiago nabari da nire ustez liburutegi txipi batean. Azkenean liburutegi handi batean bakoitzak du bere arloa, bere berezitasuna, eta hortan aditua izaiteko, errezago, ez? Uztaritzeko liburutegian gaur egun 3 gira, 4 izango gira, eta pentsa, 4 dugu, 3 momentuz dugu denetarik egiten, bai
graduatze lana, maileguak, agera, animazioak eta ekimenak antolatu, eta bar handi bat, eta gero beraz zerbitzu berriekin are gehiago. Nik uste dut, hala ere, paradigmoa aldatzen ari dela, hori da, garai batez, bildumak edo jakintzak eta jendearen arteko bitartekaritza egiten bagenuen, orain gerozta gehiago eta hori liburutegi parte hartzaileekin oso ongi ikusten da, jendeari dei egiten zaio eta jendearen gaitasunen arteko bitartekaritza eginen dugu. Egiten dira liburutegi askotan esperientzia eraman da, biblioremix moduko tailerak. Eta azkenean, liburu zainak hor dira gehien bat, jendearen arteko bitartekaritza egiteko, lekua eskaintzeko, behar den materiala baitare, egiten dira, adibidez, ondoko egi batean egin da tresna konponketa tailer bat. Eta beraz, biztan dena, liburu zainek tresna konpontzen ez dakigu. Eta beraz, biztanle batek du bere baitatik proposatu, nik banuke tailer bat, eta hori gerozta gehiago, iduritzen zait, bilduma eta jendearen arteko bitartekaritza baino, egokitu behar direla, edo zen gizaz, gaur egun, ezin dira adituak izan gai guztietan, eta are gutxiago egikipietan, eta beraz, hori, liburuteki parte hartzailea, ene ustez izanen da giltza. Gabezi horiek konpentsatzeko, zebiztan dena, gabezi batzuen gandik heldu da ere. Oian, ez dakitzu nola ikusten duzuen, urzet. Bai, pixkat, Txarok eta bai Iñakik aipatu dutena, ez? Azkenean ezin dugutanatik jakin, ezinezkoa da. Egia dago, adibidez gure kasuan, lantalde handia daukagula, eta, bakoitzak gauza batzuk, beste batzuk baino gehiago agian gustatzen zaizkigu, edo erosoago sentitzen gara gai batzuetan besteetan baino, baina nik uste dut pixka bat aipatu dutena, ez? Azkenean, denetik egin behar da. Liburutegi batean erabat lanketa transversala da, barruko lanak asko dira, baina kanpora begirako lanak ere pila bat, jende hartatzetik, ekintzak diseinatu eta dinamizatzetik, herritarrekin harremanak eta proposamena jaso eta gauzak planteratzera, hezkuntza komunitatearekin ez dakitze proiektu eta beste ez dakitzer lanketa ere egitea. Orduan, egia da perfilak aldatzen doazela eta ezin gara danara iritsi nik uste dut, baina bai sinisten dut liburuzainok oso barneratuta daukagula etengabeko ikasketa batean gaudela, ez? Gure lanak eskatzen digun etengabeko ikasketa batean jarduten gaudela, batzutan iruditzen zait ezinbestean lotuta daudela, ez? Itxatxita daudela liburuzain izatea eta beti ikasten, beti formatzen, beti irakurtzen, ikasteko eta gauzak egiteko eta orduan alde horretik bai iruditzen zait maila profesionalian ez dakit nola esan, oso jarrera proaktiboa ez dakit hitza den, baina bai, etengabeko saiakera hortan gabiltzala. Iruditzen zait ere oso profesional onak gerela, orokorrian. Iruditzen zait dela sektore bat oso zerbitzu gure ikuspegitik agian liburutegi publikotik langile publiko izate horrek zentzu handia du eta garrantzia handia du eta herritarrak pisu handia du gure hartzen ditugun erabaki horietan eta egiten ditugun lan horietan, ez? Eta bai iruditzen zait, oso talde saiatua garela, egia da gauza batzuk, beldurra ere ematen digutela. Azkenean, adibidez, aipatu diegu aurretik, ez, teknologiarena. Aldaketak momentu batzutan jauzia emateak beldurra ematen du, eta agian pentsatzen dugu ez garela gai izango, eta batean oraina adimen artifiziala dator. Eta nola egingo diogu aurre horri ez dakit zer egiten ez bali madakigu, ez? Orduan, baina nik uste dut beldur hori ez gain oso saiatua gerela, eta oso
bai, uste dut gerela kolektibo bat orokorrian oso ona, lanerako eta aldatzeko eta saiatzeko oso jarrera ona daukagunak. Nik uste dut Oianak oso ondo laburbildu duela. Ez liburu zain bat izatea zer da. Eta, bueno, 3 ordu laurdeneko partetxoa daukandu, nik uste dut ja denbora hori agortu deula, baina ez dakit zerbait gehiago esan nahi duzuen. Nik orokorrean atera deten ondorioa izan da, bakoitza bere inguruan txertatuta dela ez, bere erabiltzailea, bere herrira, bere unibertsitatera edo dagokion horri begira bizi da erakunde, bueno, instituzioa dela, ez liburutegia. Eta horren arabera aldatzen dijoala. Eraldaketa prozesu baten eta liburuzaina bere burua reinventatzen dira, ez? Horren, baita ez dakiz zerbait gehiago ditu nahi dezuen. Badukazuen ñabarduran bat. Ba, nik uste hildo beretik jarraituko nuke, ez da digitalizazioak, tresna berriek, bilduma digitalek, bai argitalpenenak edo e-bookak eta bar, hori guztiak izugarrizko pantailak ematen dizkigute, espazioak beharko ditugu, nahi eta nahiz, nolabait, modu batera ala bestera, gure erabiltzaileak jasotzeko, eta nik zerbait azpimarratze deketan bertako edo gertuko bildumen garrantzia azpimarratuko nuke, aurrera begira, Itxarok aipatu du DVD-en kasua, baino hor badauzkagu beste batzuk ere, Netflixek bilduko ez dituenak, ezta? Edo gure kasuan argitaldari zientifiko gigantoiek bilduko ez dituztenak, ezta? Eta horiek norbaitek jaso eta gorde eta behar bada digitalizazio edo modu digitalean jaso beharko ditu, ezta? Eta aurrera begira, uste hori izango dela gure ezinbesteko erronka, ezta? Bertakotasunari, gertukotasunari lotzea eta eustea. Eta bertako, gure kasuan izan daiteke kontinente oso bat, ezta? Kontinente oso batean marriet eta dagoen komunitate bat, baina gure arloi lotuta dauden bildumak, komunitateak izango direla ezinbestean gure etorkizuna. Ezakit bukatzen joteko Itxaro Oiana beste zerbait? Nik pixkat justo biak aipatu dezuenaren da, ez? Gertutasun hori egon badaude, ez dakit, negozio eredu edo berdina jar daitezkenak hemen edo Nevadan edo beste leku batean, baina egia da liburutegiak bakarra dela. Osa, liburutegi bakoitza bakarra da, bere gertuko errealidaderi erantzuten diolako, ez? Ez da, egia da askotan, eta azken urteetan ez, asko egon dela erreferentziazko liburutegi eredu asko, eta hau hemendik hartu, eta bestetik hau kopiatu, eta nik uste dut kopiatu ezinezkoa dela. Azkenean, elikatu egiten gera, eta ikasi egiten dugu, eta ideiak jasotzen ditugu ez, gero gure errealidadera, gure herritarrei, gure erabiltzailei, hori eskaintzeko, eta egokituta beraien beharrei eskaintzeko, ez? Ordan bai, hori bai iruditzen zait gakotako badala, eta baita ere Itxarok pare batetan edo aipatu duena, ez? Bitartekaritza lan hori, ezinbestekoa, ez da informazioa eman bakarrik. Da, bitarteko lan hori egin, gertutasun hori jaso eta bueltan eman, eta berriro egin, eta berriro hitz egin, eta hori jende askok beharrezkoa du, eta asko eskertzen du gertutasun hori, gomendio bat, laguntza txipio bat, azkenean norbaitekin aurrez aurre elkarrizketa bat izatea, naiz eta agian ibuka ematen dizudan, edo agian
eta agian, ez dakit, hori, liburutegi, osea, DVD bat mailegatzen duzun, edo ordenagailu eramangarri bat, edo dena delakoa, edo ez dakit. Baina bai iruditzen zait bitartekaritza hori eta aurrez aurreko tratu hori eta arreta hori ezinbestekoa dela. Fisikotasuna daukan bezala, pertsonak, ez, lantaldeak azkenean oso garrantzitsua dira. Itxara, azken hausnarketa txiki bat. Bai, azken gauza bat ejan behar banu, bai, maiz entzun da, eta duela hamarkadak liburutegiak desagertuko zirela azkenean informazioa eta bai kultura eskuragarri zirelako beste manera batez. Dut kezka hori eta funtsan berkezka izan da teknologia berriekin baita ere. Kezka hori ez da izatekorik. Beti gogoan atxikitzen balin badugu zerbitzu publiko bat girela eta hortan oinarritzen balin bagira beti, beti ukaren dugu lan eta lan asko menturaz gaur egun duela 20 urte baino gehiago ere. Azkenean egokitzea da gakoa eta hasieran egiten nuen bezala gizarte bilakaera ez bakarrik egokitzeko, baina aktore izaiteko batez ere. Eta bai saiakerak egin, esperientziak egin, tronpatu eta beste gauza batzuk entxeatu, beti gogoan atxikiz, herritarrentzat lan egiten dugula, eta gure lana hori deno, lana ukanen dugu eta gainezka. Bueno, eskerrik asko hiruroi. Hemen izateagatik, hau grabatuta geldituko da, beste norbaitek beste momentu baten ikusi nahi badu edo zabaldu nahi baldin baduzue. Eta gure aldetik, mila esker. Zuen hausnarketa eta iritzi guztiengatik eta aportazio guztiengatik oso interesgarria izan da. Eta beste parada baten muntatzeko aukera daukagu.